1975ean eta 1976ean Jesus Muñecas Aguilar kapitainak eta beste guardia zibil batzuek egindako torturen zei testigantza aurkeztu dituzte Tolosako epaitegian. Amparo Arangoa zenaren testigantza izan da horietako bat, berenebak aurkeztu du. Elisabeten Oseiaz, Jokin Zarazola, Martin Jose Zabaleta, Juan Goñi eta Jose Begiristain ere han izan dira, euren lekukotza aurkezten. Frankismoaren krimenen aurkako kereiaren plataforma babestuta. Bueno, gaur etorri gara hemen Tolosako epaitegian salaketa sartzea. Guk errelatoa ine daukagu, gure salaketana, sinatuta, eta Tolosako notaritzan bere garaian 2015ko azaroan sartu ginen, eta izendatu ginen Argentinako abogatu batzuk, gero beraiek han Argentinan tramitori aurre amateko. Tramitori onartu zuten, eta baitare eskatuta dauke Argentinako Servini epaiak Muñecas honen estadizioa. Gero gertatzen da, gertatzen dena, eta da hemen Audientzia Nazionala dagoela, Espainiako gobernu dagoela, eta dike bat hortxe jartzen zuen, kontentziego dike bat, eta Muñecas eitzen du libre, pues, ba, beti bezan. Paraun irudik, ba, zoritxarrez eta zorionez kanporatu intzien, eta kanporatu ziren, Amparo, ba, larri, oso larri, Iruñeko ospitala eman zuenen, ba, Guardia Zibil batek eskatu zitzaion mesedez berakin egon naizela eta kanporateako altzen, eta nik ez dakit despistea onala ditu horrei, aterain zen, eta orduan aprobetxatu zen argazki gatatzeko. Bestela, oain itzingo ginen, ba, bai, Amparo Arangoa alako baleitzar bat torturatu izan zen. Eta gure irudik, ez da daia eta komisaritan ongi egizu bezala. Ez irudik, ez paperak, ez ezer, saiatu geha bilatzen. Kamarat amakarra jatzen dira. Eta gure irudik, daude, hemen, disko duro honetan, janaiko disko duroa gainea, eta hemen. Karo, gure azan Franco garaian, nila katzelatik atera nintzenean, ja Franco hilda, baina Amparo, torturatu izan zen 76ean, Franco hilda. Pentsatzazue gauzak nola lotuta utzi zitun, gero ere, egoera berdinean jarraitzeko, osea, gauza da guk frankismo garaian, baina gero ondorenen, supuestamente, transizio izan behartzunen, torturatu itzezan, eta Amparo bizizun egoera. Amparo kasu hontan esaten dugu gurekin zegoelako, eta baina bueno, gero beste zenbat izan dian, ez? Baina Amparo aipatzen dugu kasu hontan ere bere anaia ere gurekin salaketa jarri dulako. Baita, gero honekin lotuta gorri aipatu nahi du baita ere Amparok bere garaian ospitalen zaurituta zegoanen izan duzun duintasuna berai baimena eskatu zitzaionen argazki gatatzeko. Santzun bai, atera. Eta gure kasuan eta inbeste mila torturatuen kasuan, ba zaurik ez dau, noski berak zaitu kamara batekin grabatuko eta gero aiba, hause indio giza iso hauei ez. Baina, proba bezala arditeke, ba, Paco Etxeberria forensearen aurrean egindako grabaketak horren bete behar du Istanbuleko protokoloa deitzen diona. Eta hori, gainditzen bali mehazu, ontzat hartzen da proba bezala. Ez da guztu, zera proba fisiko inoski guain. Eta hori badugu. Eta argezki izta. Eta hori badugu. Eta hori importantea da. Hundu duzi baki hemen tortura izan duela sistemikoa, eta hori ezin da onartu. Ezin da onartu olako guain, olaxe, tipo honek guain larri bat urte baduzke, eta bizi uzine kanpon seitzen dut, eta kondeko, bizi zera kondeko eratu izan du da. Eta lehen esaten nio Josetxo, zorionez gu kontatzeko gaudela eta orain justizia askatzeko hemen gaudela. Bat baino gehiago ez dago, gure kasuan, esaten dugu gure kasuan, gati hemen Josi, Zabala, Tanak, osea zenbat jende faltatu da ez, baina gure kasuan Amparo, bere anaia hor dago, asko sufritzen, adinengatik, eta bueno, ba, pasazunangatik, ba, juntzitzaigun ez. Eta bueno, ba, gauz guzti horien gatik horrek emateigu indarra ba, aurrea egiteko, salaketa jartzeko eta bueno, ba, justizia eskatzeko ez. Eta gero beti esaten dut, etorkizuneako ere, jakin dezatela, gure atzeti datoztenak ere, hemen herri hontan jende asko, bai alde bateko, baina bai bestekok ere asko sufritu dugula eta jarraitzen dugula sufritzen ez. Eta bakarrik eskatzen degula justizia, bestik ez. Bueno, gu hasi ginenen historio honekin, deitu ziguenen, badakigu gogorra dela, jende asko, bueno, ni hasi nintzen zerrenda egiten, ezautzen nitunak ordun, daudenak, ez daudenak, familikok, eta jende asko atzea egin du.
ulertzekoa da, errespetagarria da. Ez da usartzen, zindu. Momentu hortan amurre matezu, bosatzezu, jo, ba, aldan gehienak, orduan hainbeste jende izan zen horti pasatakoa, baina, bueno, talde txo bat azkenen ingen nun, lortu den nun, eta aurre egin dugu, eta, bueno, animatzen ditugu, ba, oain entzuten nahi dien segurasko bat baino gehiagoi, ba, animatzea eta gure gana etortzea, eta gu babesa handia daukagula, ba, bueno, plataformatik, eta hori ongo gehala, eta, bueno, ba, bai, familia handi hortan osatzen deun, eta altzer bai lortzen deun. 40 urte luze pasatu badirare, hainbat irudi ez dituzte sekula ahaztu, horrela aitortu dute biktimek. Gaur egun ere, garai hartan bizitako beldurra oso presente dute. Hementxe bizkarren ogerrin gainean emanta bat batu, esposak emantan gainean, segurazki markeik ez dute gola, eta burue sartzeko bagarri, burue bagarri sartzeko baineran, bilutsi gelarri urri jarrita. Hile uste bizela, milatzeko modu bat, eta gero handik baineratik atera, eta hola hemen gauden bezala guarda zibilez inguratuta, eta horretzen ez batek nola esan zion, ba, lehabiz aplikau los elektros, da orduan ja, hi esan, esan, ja, hau ez, hau ez. Baina gero ja, nik uste kuartelen alarma gorri uzi saltatu zila, Amparo Arangoa eskutatik joan zitzaien, eta nik uste horreatik libratu ginela ni eta beste batzuk. Ez loik, ez deskansatu, hau egizatu zuen koltsoi bat, nik eskalera baten lotuta pasan itxun, eskalera zulu hartan pasan itxun egun guztiak, orduan, lehen esan detena fizikoki oso gogorra da, baina psikologikoki hori niretzako, nire kasuan, eragina handia izan duna. Zeren gauzoiek, oza, zuzaude, erabat, beraien menpe. Eta bat pasatzen zen, bestea pasatzen, bate gauz bat esan zu, bestea pistola jartzen zu, bestea mehatxuka aste zaizu, amakin, zure bikotekin, zure... Oza, hori niretzako sensazio hori, inseguridade hori, nahi mintzat eragina, eta gero, beti izaten dut, emakume izatea, beraientzako zen, beraientzako kostaldi bat. Eta, desde luego, mehatxuka eta torturatzeko gehiago, ba, bazan besteak. Pako Txegarria Frontzen aurren deklarazio inunen, aurretik irakurritan euken, euneko iruri tamarrek, neharrez bukatzen zutela, eta ni hain itzen nire deklarazioa egiten, ongi, patxadan, eta esaten nuen ez da posible, ni hola eta baina halako baten, ba, euria esan zela erertu nintzen. Eta hor duen egiten nuen zergatik eguneko iru itamarrak, neharrez bukatzen zutela. Ni askotan hartzen nahi da. Nei beti esaten dut gogorazten dit beldurra. Sartzen zait ez dakit da sentimentu bat, ezke minutu baten, segundu baten ezin da esplikatu. Bai, ba. Orduan niretzako gau, hain damazkigu amar egun, amabost egun, buelta, ba, berriro ametsak, berriro gogoratu, berriro aztun nahi, beste batzuk esatzen, bai, hau egiotea, hau nahi pasa zait, egiotea, hau hemen da, oza, gauz batzuk esatzen, ez ditut gogoratu nahi. Baina, bueno, kontzientziak lehen esan deten bezala agintzen dit, eta horrek ematen dit indarra, eta, bueno, ez daudenei defenditzeko haine balimagea, ba, horrek.